atalak egina ditugu galdetegietan. Eta horrela, pizka bat personalizatu erantzunaren arabera nora joan galdetegi horretan. Egina ditugu bide batzuk galdetegian, atalak osatuz, eta orduan, pizka bat kontrolatu aurreratuago ikasle, aurreratuenak joateko alde batetik galdetegian, eta laguntza behar dutenek, beste alde batetik joateko. Atalak egiteko, egingo duguna izango da kokatu azkenengo galderan, eta gehitu atala. Hemen agertu zaigu atala, aldatuko diogu izena, bigarren atala, eta egingo dugu beste bat. Beste bat sortuko dugu, 3, hirugarren atala. Orduan, voltatuko gara lehenengo galderara, zenbat dira 2 gehi 2. Eta orduan, hemen, esango diogu, sakatzen badugu, bertan, eta 3 puntuetan sakatzen badugu, aukera bat dago. Joan atalera erantzunean oinarrituta. Galdera mota guztietan ez da agertzen aukera hau. Bakarrik aukerakoak direnak edo. Egiten badugu, joan atalera erantzunean arabera, esango diogu, 4 erantzuten badu, ondo dago, orduan bidaliko diogu, bigarren atalera. Eta bigarren atalean, egon aldira galdera zailagoak. Baina 5 erantzuten badu, txarto dagoenez, bidaliko diogu, 3. atalera. Eta hor bertan, behar bada, jarri alditugu, biderketak edo batuketak baldin badira, jarri alditugu laguntza bat. Taulak edo beste ariketa errezagoak edo horrelakorik. Hau ere txarto dago, bidaliko dugu umea 3. atalera. Eta txarto dago, baitare 3. atalera. Hori eginda, bideratu aldugu umea alde batetik, galdetegiaren alde batetik edo bestetik, bere gaitasunaren neurrian. Orduan, ikusiko dugu, frogatuko dugu, sakatuko dugu begian, eta sakatzen badugu 4, ondo dagoena, eta aurrera egiten badugu, bigarren atalera joango gara. Atzera egiten badugu, eta erantzuten badugu 3, aurrera egitean, joango da 3. atalera. Horrela kontrolatu aldugu pizka bat, edo moldatu alditugu galdetegiak ikasleen beharren arabera.